orain zabiltza Katixia Agirrerekin kas egiten edo. Zertan da, azaldu pixka bat hori? Hori izan zen literaturiaren enkargu bat. Eskatu ziguten ateen inguruko, uste dut ez egia dana da, Katixiari eskatu zigutela ateen inguruko emanalditxo bat prestatzea, zen literaturia, 2008ko literaturiaren gaia ateak ziren. Eta Katixiak galdetu zien, gustatuko litzaidake Maite Larbururekin egitea, ze ez genuen elkar ezagutzen. Eta hori esan zien haiei eta haiek galdetu zidaten. Egingo zenuke emanalditxo bat Katixia Agirrerekin? Bai. Eta orduan, ideatu gendun kas deitzen den emanaldi hau, musika eta kontakizunak uztartzen dituena ateen inguruan, eta oso bitxia izan zana zen, hori 2008ko maiatzean izango zela, baina ate guztiak itxita geratu ziren, eta denok etxean geratu ginen. Eta ezin izan zen egin, beraz, ateen kontu horrek izan zuen nolabaiteko oihartzuna gure bizitzan, bai Katixianean, bai nerean, bai denongan, eta azkenean irailean egin genuen. Eta ordutik, ibili gera egin ditugu lauzpagost emanaldi, orain beste 2 sortu dira, Katixia Agirren modan dago eta orduan leku askotatik deitzen gaituzte. Bino zaudeten modan orain ja. Baina bera bai, ez oso polita izan da gainera Katixia ezagutzea, asko gustatzen zait pertsona bezala, oso pertsona lasaia eta isila dela esango nuke eta gustora egoten naiz berarekin, eta gero oso divertigarria ere bada, pixkat puntoero bat badu eta egia esan polita da berarekin holtza partekatzea.